Atxaldeon, bai. Gaur oso gustu onago egin dien homenak honekin, eta gero egin duen bezala, fundan bezala gauza ikusi, eta zora gara izan da, emozionean pila. Gauza ikusi zego asko, bata bestien segidan ondo organizatuta, danak bakoitza behe lana gehiago ezin dela, gehiago ez eskatek. Dana zorion zaitzut eta... Euskal Herrikiloetako onentxonak etorri dira, eta nik uste estimazioare erakutsi zutela, Onentxonetako eta gaina, provintzi guztitatik etorri zizkitanetatik. Harinekok eta beste erareko, beste mailako danak, eta danak ikusi txotik ere gareko guatzu lanen da egine bai. Baina hori berez, emozionatuta. Emozionatuta. Oso. Bai. Bueno, bain gora zuazte, bazkaltzera. Bai, oain, ara bildu berka dago. Boste hono zeire hono laguno biltzeko gomendia, Jende pilua biltzeko beldur gare, eta geho berriz bertzolari eta trigitilari oso unagara da izangoa. Bueno, festa izango orduan. Divertitzuzela da, ondo eta hoxe dutzi eget. Bueno, pasko solo. Eskerrik asko. Berdin bazurire. Bueno, Jose Angel, gaurko saioa bukatuta, balorazio bat txiko modun gehan, Bai, ni uste balorazio ona izan dela, batipat kirolarien partetikan danon borondatea erakutsi dute oso ona dela, baita ere egoldiak ere, gauza horietan bere lagungarri izatea, eta hori ere lagundu diu, nola ez? Eta bestetikan, nik uste jendeak ere, azken finean, horregintxe borrokan ibiltzen gera, bildu dela, ez? Bildu dela, hola, buelta bat, hola, betetzea jendeakin, nik uste oidanak ikusita balorazio ona dela guk egin beharreko lana bintzat. Hoi izan da. Lan makala izango, hainbeste jende eta herrikiloetako igual honen entxonak ekartzia, goiz batian gaina eta... Bai, ja garaiare hause zan azkenekotako, porque mendikan aurre udaran da bakigu jende kirolari hauek hortatik anatezen dituztela xosak negu parten entrenamentu egiteko. Baina, bai, nik uste ni baino gehiago lan egindakoak asko daude, batipat, hor danan buru ibili dena, Juan Manuel Erasun. Baina, guk gure danok indeun, puixketori jarri deu, eta lan handia, berriz beste egiteko ere lan handia gertatuko delo ikusi dugu. Eta lehen oztakit komentatu duzu, oso gaurko izan ditekela saiakera bat, mendik urrengo urtetaran, olako saio poli bat egiteko, edo? Bai, gaurkoekin jendia guztua atera da eta ingo deu balorazioa nik hona indeten bezala, ikusiko dugu danon hartzen ze balorazio eman eta bar, baina bai, herrikirol egun bat urtean behin egiteko asmoak eta badauzkagu, laguntzeko behintzat bagaude jende asko, eta egun horri egiteko nik uste hau izan dela tez handi bat, eta niko balorazio onarekin nik uste aurrerantzean horrexeko egun bat herrikirol munduak izan dudun jende hobenarekin, jende gehienarekin, eta datorren jende berri ere sartuz lortzeko olako egun handi bat. Eta, guen hemendik aurrez, Bazkaia, bilduko txate, zenbat, nola? Ez dakit azkenian zenbat, porque azkeneko jarritzan 8 lehen arte ez diala salduko, eta gero uste gehiago saldu diala. Baina, beti izaten dira olako gauzak. Ez dakit zenbat izango gehan, frontoia bete da hola badak ibintzat, eta, giro ona egongo da, eta narrelatuko ditu gauzak hemendik aurreko lan erresenak egatuko dira. Bueno, Xangel Sarasola, eskerrik asko. Bale, eta pasukartzu hori zorion nahundien egitza. Venga, beste. Beren partetik. Bai, pixaden luzio pixaden torri nahi dut izu. Bertatu guztekin gaur pixkat emapekozean eguan gogu, eguan dakako. Bueno, vale.